Eguerdion guztioi, azken ordua Bruselatik datorkigu. Belgikako justiziak artxibatu egin baitu Carles Puigdemont eta haren kontseilarien kontrako kasua. Espainiak euroagindua erretiratu ondoren. Eta gurean gaur berriz, Ipar Euskal Herriko ordezkariek baikor baloratu dute atzo eta erakundeak 2010ean Nerin Gerdarmea hil izana zinez sentitzen duela adierazi izana. Ura hiltzeaz akusatuta, Parisen epaitzen ari ziren 4 lagunek doluminak eman zizkioten familiari etaren izenean irakurritako agirian. Gara egunkariak Jean-René Etxegarai, Max Brisson eta Vincent Bruren balorazioa publikatu du gaur, Euskal Elkargoko presidentearen hitzetan adiskidetzeko borondatearen isla da. Brisson senataria eta Bru diputatua Geoko espetxean izan ziren abenduaren 7an, Maixol Iparragirre eta Mikel Albizurekin, eta biek ala biek berretsi dute orduan etaren mintzakidek adierazi zietenarekin bat datorrela atzoko mezua. Etxegarairen ustez, adierazpenak lagundu egingo du urtea amaitu aurretik Justizia Ministerioarekin egingo duten bilerari begira. Frantziako gobernuak aurrera pausoak emango dituela espero litekela esan zigun Maite Ubiria kazetariak ere Geoko espetxearen kanpoaldean ordezkari politikoek eta etaren mintzakidek elkarrizketak izan ondoren. Eskenatoki bat nun bederen 3 aktore daude. Alde batetik Euskal Gizartea eta bere ondoan Ipar Euskal Herriko hautetsiak, beste aldean Euskal Preso Politikoen kolektiboa eta 3. erpin hortan Frantziako gobernua. Orduan espero dezakegu eta arrazoia badaude itxoiteko Frantziako gobernuak aintzinamenduak edo urratsak emango ditula, Euskal Gizarteak eskatu bezala presoen egoera aldatzeko eta zentzortan beraia aplikatzen zaien esoiko legediarekin amaitzeko. Hain justu, Euskal Presoak etxeratzeko ekimena aurkeztu dute gaur Iruñean. Iruñerriko 3 gunetatik abiatuko diren herritarren zutabeek Iruñean egingo dute bat. Deialdia sortu klabek eta ernaik deitu badute ere, herritar askok parte hartu du agerraldian. Herritarrak motore direla oinarri hartu abenduaren 30ean Errotxapeako gaztetxetik, Barainaindik eta Atarrabiatik 3 zutabe abiatuko dira Iruñeko autobus geltoki zaharrera eta bertatik manifestazioa eginen dute. Herrien munduan gure plaza nahi dugu, beti nahi izan dugun modu berean, eta horregatik Euskal Herria Errepublika Sozialista burujabea izan arte, kalean, fabrikan, institutoan, gaztetxean, udaletxean eta behar diren eremu guztietan lan egingo dugu. Euskal preso eta ieslari politikoak bakea eraikitzeko ezinbestekoak izanik, haien ekarpen osoa burutu ahal izateko etxean behar ditugulako. Eta Gabonak eta urtarrileko manifestazioa pasata ere, presoen eskubideen aldeko ekintzek ez dute etenik izango. Otsailean adibidez, 40 minuturrok jaialdia egingo dute Durangon. Kartela aurkeztu berri dute eta tremenda jauria Lasti Party gatibu edo sutagar bezalako izenak daramatza. Genero bortxa zalantzan jartzen da hedabidetako eztabaidaguneetan. Horixe berretsi du Emakundek babestutako ikerketa batek. Matxismoa eta gorrotoa topatu ditu 4 egunkariren erabiltzaileek sarean egindako iruzkinetan. Ikerketaren bidez ondorioztatu dute, genero indarkeria, pobreziaren feminizazioa eta emakumen laneko diskriminazioa zalantzan jartzen dituztela sarri erabiltzaileek. Arazo sozial hoien existentzia ukatzeaz gain, genero indarkeriaren kasuan batipat auzitan jartzen dituzte biktimaren sinesgarritasuna eta haren testigantza. Nik nabarmenduko nuke gauza bat, berdintasunak lurralde bat konkistatzen dauen bakoitzean, kontrako eraso bat jasotzen dauela. Hau ez da berria, feminismoaren historian ikusi dugu aurrera pausoak eman duten emakumeak nola izan dira erasotuak eta nola beti agertu den kontrako erreakzio bat aurrerapen bakoitzaren aurrean. Irain gordinak aurkitu genituen, baina ez gehiegi eta aurre ikusten genuena baino gutxiago. Ordea batez ere diskurso sexista konplexuagoak eta 2 motatakoak. Alde batetik emakumeen ekintzak, ahotsak edo ezaugarriak gutxitzen dituztenak, askotan modu ambivalente batean eta ezaugarri estereotipatuak erakutsiz, eta bestetik, eta hau medio guztietan agertu zen, eta nik uste dut hori dela ondoriorik importantena, genero injustizia eta desberdintasunen ukazioa modu orokor eta edo parzialean.
Horren ondorioz, berdintasuna eta eraldaketa soziala bultzatzen dituzten ekintza, mugimendu eta instituzioei legitimitatea kenduz. Espainiako Auzitegi Konstituzionalak ezeztatu egin du 2012an Nafarroako parlamentuan botiken berrordainketaren kontra egiteko onartu zen legea. Nafarroa baik Euskal Herria Bilduk, Ezkerrak eta PSNek bat egin zuten arau hori aurrera ateratzeko. Madrilen erabakien aurkako erantzuna izan zen, botikak berrordaintzen asteak behartsuenen artean sortuko zuen zama arintzeko pentsatutakoa. Konstituzionalak 2013an esan utzi zuen behin-behinean bertan bera utzi behar zela lege hori, eta orain berretsi du autonomia erkidegoek alde bakartasunez ezin dituztela erabakiak hartu botiken preskripzioaren eta finantzaketaren inguruan. Horregatik ezeztatu du legea. Legearen bidez, botiken berrordainketari aurrera egin ezin eta laguntzak ematen ditu Nafarroak behartsuenentzat. Jaurlaritzak ere ematen ditu, era horretako laguntzak. Epaia gaitzetsi egin du Bakartxo Ruizek, alde batetik, botikak eskuratzeko ezartzen dituen murrizketengatik, eta bestetik, Nafarroak bere eskumenak garatzeko ahalmenik ez duela argi utzi duelako. Nafarroako autogobernuari eraso larria dela adierazi du. Lege hau behin betiko bertan bera utzi izanak, beste adibide bat ematen digu, estadutik azken urteotan bereziki nabarmena den deszentralizazio horren adibidea, eta horretarako beste behin oinarrizko legedia erabiltzen du, Auzitegi Konstituzionala erabiltzen du, Nafarroan, kasu honetan Nafarroan hartu dugun erabaki bat bertan bera uzteko. Honen aurrean, egoera honen, epai honen larritasuna azpimarratu nahi dugu. Batetik, murrizketak betikotu egiten dituelako, kolektibo jakin batzuen esklusioa betikotu egiten duelako, eta azken batean eskubide urraketan eragin nabarmena daukalako. Berriro ere, geure autogobernuari, geure erabakiei eraso larri bat delako. Azkenean geure eskumenak, berez murritzak diren eskumenak, are gehiago murrizten dizkigulako. Bestalde, pobrezia energetikoa gainditzeko konpromisoa eskatu diete Nafarroako gobernuari eta energia enpresei Iberdrolaren egoitzaren aurrean egindako kontzentrazio batean. Diru-laguntza publikoak baldintza gogorrenetan daudenei bai, baina beharra duten herritar guztiei ez zaizkiela iritsi salatu dute. Gobernuak zer edo zer egin zuen eta proposamenak eta diru-laguntzak ematen zuen, baina baldintzaz oso kaskarrak eta oso gogorrak eta jende gutxik hartu du hori. Doan zaila da han egotea. Eta horregatik hori da guk gaur eskatzen duguna, pobrezia energetikoarekin bukatzea. Datorren urterako arrantzakuotak banatu ditu Europako Batasunak, ordu askotako negoziazioen ostean. Euskal arrantzaleak kexu dira, legatz eta berdel gutxiago harrapatu ahal izango dutelako 2018an, eta ontzi txikiak izango direlako kaldetuenak. Berriako ekonomia saileko Jon Fernandez eta Iker Aranburu kazetariek analisia egin dute gaiaren inguruan. Datorren urterako arrantza kuotak banatu ditu Europako Batasunak. Eta urtero bezala ez da erreza izan. Ez, arrantza ministroek 22 orduko bileran maratoia egin zuten, asteartetik asteazkenera bitartean, eta goizaldeko ordu txikietan lortu zuten azkenean adostasuna. Euskal arrantzaleak kexu dira legatz eta berdel gutxiago harrapatu ahal izango dutelako datorren urtean. Antxoren kuota berriz bere horretan mantenduko da eta txitxarroarena 121 handituko da. Eusko Jaurlaritzak orokorrean ontza jodu banaketa. Bruselak hasiera batean proposatutakoa baino gutxiago jaitsiko ditulako kuotak. Kantoriko legatzaren kuota 130 txikiten nahi zuen, eta azkenean 112 txikituko du. Berdelaren kuota bestalde 120 txikiago izango da. Eta murrizketa horren ondorioz, kaltetuenak baxurako itsasontziak izango dira. Bereziki Bina edo Irun arrantzalarekin ibiltzen diren ontzi txikiak. Bizkaian eta Gipuzkoan horrelako 60 itsasontzi inguru daude, eta datorren urtean sufritu egingo dutela aitortu du Jaurlaritzak. Hain zuzen ere legatzetan eta berdeletan ibiltzen direlako. Gipuzkoako arrantzalen kofadiak eskatu du nolabait konpentsatu egin beharko dela baxurako ontzidia, eta Jaurlaritza prest dago neurriak aztertzeko behintzat. Aukera bat da, sektoreak erabakitzea aldi baterako geldialdiak egitea, edo arrantza txandak antolatzea ontzien artean. Behintzat, horrein gutxiago harrapatu arren, gutxieneko prezio bat bermatzeko, eta horrela kalte ekonomikoa txikitzeko. Berbagunearen 6. edizioa egin dute gaur Bilbon. Euskararen erabilera sustatzeko helburuarekin, 1000 euskaldunetik gora bildu dira Azkuna zentroan. Egun osoan zehar euskaldunen zein euskaraz ikasten ari direnen arteko elkarrizketak egingo dituzte talde txikitan. Berbagunaren 6. edizioa izaten ari da gaur Bilboko Azkuna zentroan. Goizeko 9:30 eta arratsaldeko 7:30 artean, 100 euskaldun bilduko dira berton, giro atseginean euskaraz hitz egiteko.
Helburua, euskara kalera atera eta eguneroko bizimoduan erabiltzea. Bueno, printzipioz ez dute dinamizazio asko beharrik hitz egiteko gogoz datoz, eta gauza da bultzatzea euskara hutsean hitz egitera, batzuei gehiago kostatzen zaie, eta bestela, hitz egiteko gogo askorekin etortzen ari dira orain arte behintzat. Euskara sustatzeko ariketa bat egiten. Pues lehenengo mintzagaia klik bat deitzen da, lagun berri bat, bigarrena euskaldunak, kirolariak bagaren, eta hirugarrena itxura aldaketa. Lagunekin eta jende gehiago ezagutzeko. Horrekin euskara bultzatu dezakegu eta gainera pertsona gehiago animatu alditugu euskara hitz egiten, eta plan ona iruditzen zait.